Kaixo, zentro teknologiko hitza edo kontzeptua izango da ziurrenik gure saioan erabilienetako bat. Euskal Zentro Teknologikoa Gaiker ikerketa zentroan. Zentro teknologikoak Baina garbi aldu kaleko jendeak zer egiten den benetan zentro teknologiko batean. Ikertu, bai, baina ikerketa horretatik sortzen den ezagutza industriara iristen ezpada alferrikako lana da. Transferentziaz arituko gara gaur adibideekin erakutsiko dizuegu teknologiak nola egiten duen bidea zentro teknologikoetatik enpresetara. Has gaitezen! Kaixo Jon, Egunon, Iñaki. zer moduz? Oso ondo. Bueno, zentro teknologiko batean gaude, erreferentziazko zentro teknologiko batean, baina zer da zentro teknologiko bat? Nola definituko zenuke? Azken finean, zentro teknologiko bat da ikerketa eta berrikuntza gertatzen den entitate bat. Entitate kasu honetan fundazio pribatu bat. Eta gure helburu nagusia da teknologia hori garatzea, baina beti pentsetan nola amaituko dagoen teknologia hori enpresetan garatuta, transferituta eta azken finean prozesu edo produktu batzuetan integratuta. Izan ere, jendeak buruan duena da zentro teknologikoetan ikertu egiten dela, ezta? Baina ikertu bakarrik ez, ikerketa horren emaitza transferitzea da, gakoa, ezta? Zentro teknologikoen izateko arrazoia, ezta? Hori da gakoa. Hori da, azkenean gure teknologia edo guk egiten dugun ikerketa hori ez baldin badu amaitzen enpresa batian transferituta, guretzako hori da, helburua ez dugu bete, orduan hori da guri egunero motibatzen duzkuna, nolabait zelako teknologietan apustu egin behar dugun eta teknologia horiek barne garatu, baina teknologia horrek nolabait eramateko kapazak izan behar gara enpresatara, eta horrek azken finean asko oinarritzen da elkarlan batean, enpresekin egiten dugun elkarlan batean, transferentzia hori efektibo izateko azken finean. Bueno, adibide batzuk ikustera etorri gara, jango gara? Bai, jarritezu. Bazen. Non gaude, Jon? Bueno, hau da robotika eta automatizazio laborategia, Teknikerren. Eta hemen normalean gauzatzen dira robotika inguruan egiten dugun teknologia garapenak, ikerkuntza eta berrikuntza. Ikertu, garatu eta berritu. IGIG, ospetsua, errealitate bihurtzen da hemen, ez da? Azkenean, lehiatzeko, ez? Enpresek lehiatzeko erreminta gehiago izan ditzaten. Hori da. Azkenean nolabait robotika eta automatizazioa behar bat bezala ikusten dute enpresak, lehiakortasun hori mantentzeko,
baina baita malgutasuna euren prozesutan nolabait honen beharra dau, esango dugu, industriako arlo gehienetan. Puntan egoteko, Hori da. Eta hementxe dugu horren adibide bat, ez da zer ari da orain beso robotika hau egiten? Bueno, azkenean hau automozioko enpresa batentzako garapen bat da, non teknologia propio bat, kasu honetan, pikin deitzen dotzaguna, dela nolabait pieza jaso hartu, multxo, esango dugu, desatondu batian, aplikazio honek erabaki behar dau ze piezak hartu eta eruan urrengo prozesura. Hori, teknikerrek bere garaian garatutako teknologia batzuk zian, non orain, laborategi guztenetan ari garen ikusten adibideak teknologia horien transferintzianak. Egia da adibide bakoitza da kala bere erronkak edo behar ezberdinak, eta kasu honetan, erronka nagusia da prozesu bat zehaztasun handikoa eta baita ere abiadura handian lortu behar dana. Orain poliki ikusten dugu, baina hori da lortu nahi dena, ez da? Eraginkortasuna denbora murriztuz, ez da? Prozesu edo operazio guzti horretan. Bai, azkenean zehaztasunaren erronka badau lortzea bidez berdinetaz, baina erronka horri gehitzen badotzazu abiaduraren errekizitoa edo beharra, nolabait estrategia ezberdinak aplikatu behar dozu. Kasu honetan, ez da bakarrik pieza nola heldu edo nola batu, baizik eta erabaki behar dozu ze pieza dan egokiena hartzeko momentu oro, eta horrek ahalbidetzen dutzu nolabait denbora ziklo horrek murrizten. Eta ala enpresa lehiakorragoa izango da. Emaitza izango da. Honen atzean zedakagu, robotika, vision artificial, vision 3D delako teknologia horrek, eta baita ere, inteligentzia artifiziala nolabait aplikazio honek entrenatzeko. Robotak industrian bakarrik erabiltzen dira? Ez. Industria da robotak gehien erabiltzen diren arloa. Automozioan, elektronikan eta metalurgian adibidez, lantegiek inbertsio handiak egiten dituzte automatizazioan eta robotikan. Baina azken urteotan, robotek beste sektore batzuetan duten presentzia handitu dute. Osasun arloan besteak beste ebakuntzak egiteko erabiltzen dituzte. Eta zehaztasuna da robotorien ezaugarri garrantzitsuena. Orain laguntzarako robotak ikusten hasi gara eraikin publikoetan harrera lanak egiten, eta kalean paketeak banatzen. Noiz ikusiko ditugu etxeko lanetan laguntzen? Bueno, fabrikazio aurreratua. Kontzeptu behar bada lauso xamarra, baina zer esan nahi du fabrikazio aurreratuak, zer du barnean? Da, kontzeptu bat, nolabait ohituta egon behar ginen kontzeptu berri horretara, nolabait esateko, eta segure dauen esan da nola lotu diran fabrikazioaren teknologia esango dugu estandarragoak edo tradizioa handiagoak, teknologia digitalekin. Ze teknologia eta zari gara? Alde batetik ez dugu aiztu behar, teknologia esango dugu estandarrak, tradizionalak nolabait, eta oso berritzailea diana aldi berean. Hor dago mekanizazioa, laser teknologiak prozesu ezberdinetan aplikatzeko industria atletikan, metrologia ere, beste teknologia esango dugu estandar. Eta zehaztasuna lortzea aldera. Zehaztasuneko ingenieritza, eta beste alde batetik lotzen dianak, eta lotu izan dianak historikoki, eta hori berrikutzan egunerakotasunean dagozenak jada, robotika, beste alde batetik sensorizazioa, azkenean gure fabrikazio makinak gaur egun monitorizatzen dute ze pasatzen den prozesuaren atal guztietan gero prozesu hori hobetzeko edo baita ere jakiteko nolabait zero defektuen helburuakin. Zeintzuk dira fabrikazio aurreraturren orain deskribatu duzun fabrikazio aurreraturren erronkak? Betidanik kompetitibo izateko, lehiakortasun hori mantendu behar da eta lehiakortasun mugak gero eta zorrotzagoa dira enpresak mantentzeko bere aktibitatearekin. Beste alde batetik dakagu, jasangarritasuna esan edo zenbat material behar duzun. Ez alferri galtzea, alegia, material garesti hori. Bai, askotan malgutasuna ere, esan duguna, aipatu duguna.
eta, bueno, azkartasuna. Adibide bat eskatuko dizut, berriz ere transferentzia adibide bat. Bueno, guretzako, ja, orain dela kasi 20 urte, apustu nahiko potolua izan zen laserraren teknologia. Laserra fabrikazioaren alderritik ulertuta. Bueno, horrek egin zuena zen, gu etortzen ginen mekanizazio mundutik, eta, bueno, orain dela 20 urte erabili gauen laserra beste, bueno, fabrikazio bide berri bat bezala, ez? Laser horrekin jarraitu dugu prozesu ezberdinak lantzen, piezak funtzionalizatzeko, piezak amaitzeko, baina baita ere erabili izan dugu, kasu konkretu honetan, piezak perforatzeko. Eta aplikazio nahiko zehatz bat dakagu aeronautika munduan, non laserra erabiltzen dugun, metalezko zaplak zulotzeko, esango dugu mikrozuloak direla, 80 mikrako zuloak. Eta zer lortzen da, zulo horiek egin da? Bueno, oso azkar egin behar die, esango dugu 300-400 bat zulo egin behar diela segunduro, eta horrekin lortzen dozula, aeronautika aplikazio bat, non lortzen dozu erregai beharra murriztu, pieza harinagoak, zuloak. Ez harinagoak, baizik eta erresistentzia gutxiagorekin airera. Eibarko galdategi honetan, aeronautikarako piezak egiten dituzte. Altzairuz, aluminioz eta superaleazioz egindako piezak dira, eta kalitate eskakizun handiak dituzte. Fabrikazio prozesua luzea eta garestia da, beraz oso garrantzitsua da pieza akastunak lehenbailehen detektatzea. Horretarako prozesuaren aldagai asko kontrolatu behar dituzte. Lehenengo atalean adibidez, zerako prozesua manualki dana batez ere hor injektatzeko piezak eta temperatura jokatzen dugu, presioarekin baita, gero baita konposizio materialena baita importantea da, eta aukaran baita motoren material horren dauzken propietate mekanikoak ere garrantzitsua da. EIPZ-ko lantaldeak metalurgian aditua den Azterlan ikerketa zentrora jo zuen, eta fabrikazio prozesua digitalizatzeko sistema bat diseinatu dute elkarrekin, lantegiaren Biki digital bat. Lantegiko datu guztiak hartu eta prototipo moduko bat sortu dugu Odeian. Une oro gertatzen ari dena jakiteko. Biki digital horrek aldagai bat aldatzeak izango dituen ondorioak erakusten dizkigu. Aldagaiekin jolastu dezakegu, jakiteko zer balio moldatu behar ditugun emaitza honena izateko. Azterlanen adituak dira, bai galdaketa prozesuetan, baita monitorizazio sistemetan, datu bilketan eta adimen artifizialean oinarritutako eredu prediktiboetan ere. Enpresei haien fabrikazio prozesua kontrolatzen laguntzeko softwarea garatzen dute besteak beste. Con un software sencillo pueden cargar Software simple batekin produkzio prozesuko datuak erauzi ditzakete, eta ikus dezakete temperaturak, pisuak eta horrelako datuek nola eragiten duten emaitzan. Adibidez, aurrez jakin dezakete pieza bat atzera botako dutela. Simulazio merkeak egiteko modu bat da. Aldagai asko moldatu ditzakete eta askoz ere azkarragoa da lantegian entsegu guztiak eta proba guztiak propio egitea baino. Monitorizazio sistema martxan jarri aurretik, fabrikazio prozesuari buruzko informazioa eskuz jasotzen zuten EIPZ-en. Sail bakoitzak formatu desberdinetan biltzen zituen datuak eta euskarri desberdinetan gordetzen zituzten, baita paperean ere. Pieza akastun bat ateratzen zenean, sailez sail joan behar izaten zuten, akatsa eragintzuen aldagaia zein izan zen ikertzera. Orain, sistema prediktibo bat daukate, balizko akatsak gertatu baino lehen detektatzen dituena. Datu hauekin adimen artifizialean oinarritutako ereduak sortu ditzakegu. Gertatuko dena, gertatu baino lehen aurre ikusteko.
Eta ondoren lantegiari feedbacka eman behar diogu. Ezin diogu esan pieza gaizki aterako dela. Esan behar diogu gaizki aterako dela eta nola konpondu behar den. Horretarako daude optimizazio sistemak. Erauzitako datu guztiak eta bildutako ezagutza guztia baliatzen dute, esateko zer aldatu behar duzun akats hori berriro gerta ez dadin. Fabrikazio prozesua digitalizatzeak abantaila asko ditu. Batetik joerak, aurreikuspenak eta abarrak ikustea abantaila handia da. Eta bestetik kostuak murrizteko aukera ematen dizu. Hirugarren fasean ikusten baduzu pieza gaizki aterako zaizula, ez dituzu hurrengo faseak egingo eta diru asko aurreztuko duzu. A nivel económico es un ahorro bastante grande. EIPzen badakite horrelako proiektu bat garatzeko ez dutela zerotik abiatu behar, eta ez da lehen aldia azterlanekin elkarlanean dihardutena. Izan ere hori da zentro teknologikoen lana. Ikerketa egitea, ezagutza sortzea eta ezagutza hori enpresen errealitatera eramatea, haien arazoak konpontzeko baliagarria izan dadin. Betidanik izan dugu oso erlazio zuzena beraiekin, azterlanekin, ze betidanik edozein gauzatarako, edozein arazo izan dugu eta bere gara jodeu eta konponbideak aurkitu dizkugu. EIPzen instalatu dutena bezalako eredu prediktiboak, bereziki baliagarriak dira aeronautikaren sektorean. Serie laburrak fabrikatu ohi dituztelako, hau da, ezaugarri berdinak dituzten pieza gutxi. Horrek esan nahi du fabrikazio prozesuari buruzko informazioa ere urria dela, baina adimen artifiziala gai da ikasten eta hobetzen jarraitzeko. Hemen teknik errendu zuen ikerketa lerroetako bat da, gainazalak eta nanoteknologia aztertzen dituen, ez da, mundu oso zabala eta emankorra esango dugu, ez da? Hori da, azkenean bai teknikerren, bai herrialde mailan oso apustu eta maila handia dau, gainazalen teknologien inguruan, gainazalak, estaldurak, material aurreratuak, eta ulertu behar dugu, gure egunerokotasunan dagozen produktuan hitzetan, gainazal teknologia horrek amaitzen duela. Segitzen da hemen, alde batetik egiten duguna da teknologia eta gainazal horrek formulatu, hau da, euren fundamentu kimiko-fizikoak garatu, baina baita ere, ze prozesu industrialak behar dien gainazal lagin mailan garatutako gainazal horrek amaitzeko produktu maila horretan. Orduan horretarako asko laguntzen gara fabrikazio teknologiatan, orduan gure apustua ez da bakarrikan gainazala garatu, baizik eta gainazal horren industrializaziorako beharrezkoa dian teknologia guztiak ere garatu. Eta azken aldi honetan, ondela 5-6 urte, baita ere lotu genuen gainazalen mundua digitalizazioarekin. Hau da, gainazalen bitartez lortzea gure piezak eta produktuak, esango dugu, sensoreak barneratzea edo aktuadoreak barneratzea, eta adibide nahiko zehatzak askagu. Eta horren adibide batzuk dituzu, ez da? Eskuartean, ez da? Zer dira hauek, ez? Gainazalean inprimatutako zirkuituak dirudite. Hori da, hau esango dugu dela impresio funtzionala ditzen dutzagu, eta nolabait da lortzea gainazalen teknologiarekin, kasu konkretu honetan tinta eroaleak ari garatzen. Eta be funtzionalak dira. Hori da, azkenean hemen lotzen dira bi mundu elektronikoa, mundu gainazalen munduarekin, eta lortzen dana da funtzionalia elektroniko bat, zuzenean gainazalean trasladatzen o imprimatzen, ez? Eta, bueno, aplikazioak anitza dira, mordua dakagu. Adibidez, zer funtzio eransten diote imprimatutako? Sensorizazioa. Azkenean, honen bitartez lortzen duzuna da, bai temperatura sensoriak, bai beste adibidea dakagu hemen, justo dala sensore bat izotza neurtzen duena, gainazaletan lagatzen den, agertzen den izotza neurtzen du, eta horrek nahiko eragina dauka, bai eolikan, bai aeronautika munduan,
Orduan, alde batetik neurtzen duzu, sensore bat inprimatzen duzu gainazalean, neurtzen duzu izotza agertzen ari dela. Izotza pilatzen ari denean, beroa emango dio. Eta hori, eta beste funtzionalidade bat garatzen duguna da, behin izotza agertzen ari dela, gainazala berotzen dugu, eta lortzen duzu izotz hori pegataz geratzea. Aeronautika edo energia eolika munduak behar duen aplikazio bada, baina esango dugu impresio funtzionala mundu zabala, eta emankorra esan dugun bezala, ez da? Automozioa, medikuntza edo gailu medikoak eta nola gero eta gehiago garatzen ari delako teknologiak euren produktuei funtzio berriak gainazalean integratzeko. Biker enpresa 2018an sortu zen, 21 pertsonak egiten du lan bertan, eta urtean 2 milioi euro inguru fakturatzen ditu. Eta lan ildo nagusiak dira, baterien osasun egoera diagnostikatzea eta erabileran bateriek duten eboluzioa aurre ikustea. Zik Energigunek sortu duen lehen spin-offa da. Hau, ikerketa zentroetatik industriara jakintza helarazteko beste bide bat da. Zik Energigune energiaren biltegiratzea ikertzen duen ikerketa zentro bat da. Abangoardiako zientzia egiten dugu, baina oso argi dugu gure misioa ez dela hori bakarrik. Horretaz gain, ezagutza hori transferitu behar dugu gure industriaren lehiakortasuna hobetzeko. Zik Energigunen bi arlo nagusitan ikertzen dute. Batetik, energia elektrokimikoaren biltegiratzea, batipat bateriak. Bestetik, energia termikoa eta bere eraldaketa aztertzen dituzte. Merkatuan bazela behar bat ohartu ziren ordea, beraien jakintzarekin bat zetorrena. Antza, bateriak erosten dituztenek, ez dakite aukeratzen bateriarik egokiena, beraien aplikazio zehatzerako. Baterien barnean lan egiten ez dutenak, bateria bat, kaxa beltz bat, bezala ikusten dute, eta beraien galdera da, kaxa beltz honek nola funtzionatuko duen, eta nola konportatuko den beraien aplikazioan, segurtasun aldetik, errendimentu aldetik, eta hor ikusi genuen aukera bat, eta horrela sortu zen Biker 2018 urtean. Hain zuzen ere, Zik Energigunen sakon ikertu duten arloetako bat, baterien materialak dira, eta baterientzat dauden elektrokimika aukera ezberdinak. Horregatik, oso ondo dakite zein den material egokiena aplikazio bakoitzerako. Ez hori bakarrik, baterien degradazio mekanismoei buruz ere asko ikertu dute. Postmortem analisiak egiten dizkiete, autopsia moduko bat. Behin bateria hauek zaharkitu ditugunean egiten diegu postmortena. Hau da, momentu hontan bateria hilik dago, material hauek hilik daude. Eta orduan, ikusita material hauek nola hil diren eta ulertuta zergatik hil diren, garatu ditzazkegu material efizienteagoak, material hobeagoak eta paraleloan modeloak bateria hauen gestioa hobetzeko. Zik Energigunek metatua duen ezagutza oinarri hartuta, Biker enpresak bere zerbitzuak diseinatu ditu. Baterien gelaskei entseguak egiten hasi ziren. Karakterizazio elektrokimikoko entseguak, zahartze entseguak, portaera entseguak. Horretarako, baterien gelaskak temperatura ezberdinetan jartzen dituzte, edo lan ziklo asko eginarazten dizkiete nola erantzuten duten ikusteko. Aholkularitza zerbitzua ere eskaintzen dute, baterien teknologiak edo hornitzaileak ezagutzen ez dituzten enpresei laguntzeko.
que hay muchas empresas que utilizan baterías. Enpresa asko dago bateriak beren produktuetan integratuta dituztenak, edo instalazio fotovoltaikoetarako biltegiratze sistemak behar dituztenak. Bateriak erosi eta instalatu behar dituzte, baina ez dira adituak gai horretan. Horregatik, aholkularitza zerbitzu bat ematen hasi ginen erosketa prozesuan laguntzeko edo ebaluazio tekniko-ekonomikoak egiteko. Azken urte hauetan, Biker enpresak baterien osasun egoeraren diagnosiaren aurreikuspenean jarri du arreta. Algoritmoak propio garatu dituzte, bateriek nola jokatuko duten aztertzeko, nolako bilakaera izango duten zahartu ahala. Osasun egoera zein den jakiteko baterien elektrokimika oso ondo ezagutu behar da. Nola zahartzen den, nola portatuko den eta aplikazioaren arabera ze bilakaera izango duen. Eta hori baterien zenbait aldagai aztertzen jakiten dugu. Zahartze entsegu asko egin ditugu gelaxka mota ezberdin askorekin, teknologia ezberdinekin, eta informazio asko jaso dugu ondoren oso baliagarria dena gure algoritmoak garatzeko. Merkaturatu duten zerbitzuetako bat, berunezko eta nikel-kadmiozko baterientzat monitorizazio eta diagnosi sistema bat da. Bateria horiek askotan laguntza sistema gisa erabiltzen dira, sare elektrikoa erortzen den kasuetarako. Baina ez dira monitorizatzen. Guk bateria bakoitza sentsorizatzen duen sistema bat garatu dugu. Temperatura, tentsioa eta inpedantzia jasotzen ditu besteak beste. Informazio horrekin guztiarekin, diagnosi moduluak adimena duen guneak alegia, jakinarazten digu akatsik edo alarmarik bada. Biker orain bere produktu propioen sorkuntzan ari da lanean. Dagoeneko litio ferrofosfatozko bateria lerro propioa merkaturatu du. Baita BMS-a ere, hau da, bateria kudeatzen duen sistema elektronikoa. Modulua diseinatzen dugu, elektronika, algoritmoak, komunikazio sistemak, bateria hauek bereziak dira. Gure bezeroek eskatzen dizkiguten ezaugarriak merkatuan daudenenak baino pixka bat hobeak dira. Batetik, Biker enpresak gure ikerketa zentroa hobea egin du. Merkatuaren beharrak gerturatu dizkigulako eta erakutsi digulako batzuetan hoberena onaren etxaia dela. Proposatzen ditugun soluzioetan kostua ere kontuan hartu behar dela. Bestetik, atzean Zik Energiguneren jakintza edukitzeak, Biker enpresaren proposamena merkatuko ia bakarra izatea egiten du. Ikerketa zentro barrutik spin-offa sortzearen bidea, jakintzaren transferentzia egiteko formula arrakastatsua izan da kasu honetan. Bueno, Jon, zenbat lagunek egiten duzuen lan hemen Teknikerren? Bueno, 330 inguru. Wow. Bai, eta bueno, gure apustua beti da arrobiko apustu bat. Jendia gazte dianean erakarri, eta bueno, eurekin garatu ikusi dugun teknologia eta teknika guzti. Etorkizuna eraiki. Azkenean pentsatu behar duguna da ikusi itxugun laborategi eta transferentzikintza guzti horien atzean jendia dagoela. Zentro teknologiko batian ezin dena gertatu da teknologia hori pertsona barik garatzea, eta bueno, euren garrantzia, gure garrantzia euren gana. Oso ondo bat, Jon. Eskerrik asko. Zuei. Bukatzeko transferentziatik divulgaziora egingo dugu jauzi. Izan ere, kasu honetan, zientzia eta teknologia edukiak gizarteari modu ulergarri eta entretenigarrian helaraztea da On Zientzia bideo lehiaketaren helburua. Hori ondoen egiten dutenek saria eramango dute. Hilabete eskas gelditzen da lanak aurkezteko, apirilaren 29 itxiko da epea. Gogoratu gai zientifiko edo teknologikoei buruzko bideoak bidal ditzakezuela. Euskaraz, gazteleraz edo ingelesez eta 5 minutu baino laburragoak izan behar dutela.
Hortxe erronka. Animatu eta bidali zuen lanak. Datorren asterarte, agur.